Kaixo eta ongi etorri Olatura app egitasmoaren baitan zure negozioaren bisibilizazioa hobetzeko Google My Business fitxa nola sortu tutorialera. Urola Kostako Udal Elkarteko enpresa sustapen zerbitzutik Foru Aldundiaren enpresak sortu eta garatzeko prozesuen laguntzeko programaren baitan garatutako egitasmoak bi helburu dituzte. Ekintzaile eta enpresarien lana eskertu, baloratu eta azaleratzea, eta izan ditzaketen beharrei so egin eta baliabideak beren esku jartzea. Oraingoan gainera COVID-19ak aldaketak handiak ekarri ditu kontsumitzeko eta saltzeko eran. Honi aurre egin ahal izateko inoiz baino gehiago beharrezkoa da zure negozioa interneten ikustaraztea. Hau guztia dela eta Olatura app egitasmoa abian jarri dugu. Honen bitartez, eskualdeko ekintzaile eta enpresariok zuen negozioak era eraginkorrean ezagutzera emateko eta honela salmentak hobetzeko, teknologiek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatzen lagundu nahi dizuegu. Horretarako, Google My Business plataforman fitxa nola ireki eta nola mantendu irakatsiko dizuegu, posizionamendu lokala landu ahal izateko. Horrez gain, Olatura app eskualdeko negozioen mapa sortu eta zabalduko dugu zuen informazioarekin. Honako bideo honetan, Google My Business enpresa fitxa nola ireki irakatsiko dizuegu. Bigarren bideo batean, zure fitxan baliogarria den informazioa eta argazkiak nola igo, erreseina nola erantzun eta fitxa nola mantendu erakutsiko dizuegu. Horrela, zure negozioa era eraginkorrean bisibilizatuko duzu, eta zure bezeroengana hurbilduko zara salmentak areagotuz eta eskualdeko kontsumoa bultzatuz. Egitasmoari buruz informazio gehiago nahi baldin baduzu, sartu urolakosta.eus orrialdean. Has gaitezen Google My Business fitxa sortzeko tutorialarekin. Bideo tutorial honetan ikusiko dugu zer den Google My Businessen fitxa eta nola sortu edo berreskuratu gure enpresaren fitxa. Fitxa hauek Googleek sortu ditu gure enpresaren online bisibilizazioa hobetzeko eta batez ere posizionamendu lokala hobetzeko. Hau da, gertu bizi den jendea, probintzia, herri edo auzo berdinean errez aurkitu dezan enpresa, produktu edo zerbitzu hauek. Fitxa hau zer den ez dakizuenei, seguru noizbait bilaketaren bat egin duzuela Googleen. Eta han ikusi duzu eskuineko aldean fitxa antzeko bat agertzen dela. Informazio guztiarekin. Hau da Google My Businessen fitxa. Google My Businessen fitxak ere asko erabiltzen dira edo enpresa asko fitxa hau sortu egiten dute Google Mapsen agertzeko. Google Maps izugarri erabiltzen den erreminta bat da, eta gure probintzia, herri edo auzoan posizionatzen gaituen zerbitzu bat da. Oso garrantzitsua da gure enpresa geolokalizatzea, zeren eta jende askok bilaketa bat egiten duenean produktua edo zerbitzua bilatu egiten dute, enpresaren izena edo enpresa bera ezagutu gabe. Hemen adibidez, farmazia bat bilatu dugu eta Googleek nire lokalizaziotik gertuen daudenak erakusten dizkit lehendabizi. Hau, bilaketa ordenagailutik egiten dugunean gertatzen da. Bilaketa mugikor batetik egiten badugu, Googleek zuzenean Google My Businessen dauden fitxak erakusten dizkigu lehendabizi. Hau da, Google My Businessen geolokalizatuak dauden enpresak erakusten ditu. Behin erabakita Google My Businessen fitxa eduki nahi dugula, gure fitxa Googleen bilatzea da lehenengo pausua. Fitxa sortuta egon daiteke. Googleek beste pertsona batzuek fitxak sortzea uzten baitu, naiz eta enpresaren jabea ez izan. Ikusten duzuenez, fitxak eduki edo informazio desberdinak aurkezten ditu. Argazkiak, bideoak, enpresaren ordutegia, helbidea, erresinak eta balorazioak, telefono zenbakia, jende gehiago noiz dagoen ere jakin daiteke fitxa hauei esker. Hemen ikusten duzue fitxa honen jabea zaren ala ez adierazten dizuela. Honen bidez, zuek ez baduzue zuen enpresaren fitxa sortu, erreklamatu dezakezute fitxa honen jabetasuna. Eta horrela zuek izan fitxa hau gestionatzen duen pertsona. Eta honekin batera, zuek izan erresinei erantzuten dien pertsona edo zuen produktu edo zerbitzuen argazkiak igotzen dituenak. Googleen zerbitzu gehienak bezala, fitxa hau sortu edo erreklamatzeko eta gero gestionatu ahal izateko Googleen kontu bat eduki behar duzue. Hau da, Gmaileko kontu bat. Gomendatzen dizuegu enpresaren Gmail kontu bat sortzea, nireenpresa@gmail.com adibidez. Eta horrela, Googleekin erabili behar dituzuten erreminta edo zerbitzu guztiak modu enpresalean email honekin egin dezakezute. Guk adibidez, ekitenurolakosta@gmail.com emaila daukagu Google My Businessen fitxa hau sortu ahal izateko.
Behin enpresaren Gmaila sortuta daukazuela, bi aukera dituzue, fitxa sortuta egotea edo sortu behar izatea. Zuen enpresaren fitxa sortuta badago, beste erabiltzaile batek sortu duelako orain zuen espazioa edo fitxa erreklamatu dezakezue, esanez enpresa honen jabeak zaretela. Kasu honetan, fitxa berri bat sortzearen pausu berdinak jarraitu behar dituzue, orain ikusiko duzuen moduan. Erreklamatzeak fitxa berri bat sortzeko behar diren informazio berdina eskatuko baitigu. Zein den zure lana, zein den zure sektorea, eta zure enpresari buruzko informazio betetzeko Google My Businesseko fitxarentzat. Fitxa hasieratik sortu behar baduzue, Google My Businessera joan beharko dugu. Google My Businessen sartzeko google.com/business URL-ean sartu gaitezke, edo Googleen Google My Business bilatu eta klik egin lehenengo emaitzean. Behin hemen saioa hasten gara. Hemen begiratu behar duzuen lehendabiziko gauza goialdean eskubitan sortu berri dugun enpresaren Gmailarekin logeatutak zaudetela da. Oso garrantzitsua da, ze bestela saioa beste Gmail batekin hasi baduzue, Google My Businessen fitxa korreo horrekin sortuko duzue, eta korreo pertsonala izan daiteke. Beraz, oso garrantzitsua da, begiratzea enpresaren Gmailarekin logeatutak gaudela. Bigarren zatia datuak sartzea da, eta horrela Google My Businesseko fitxa sortzen jutea. Alde batetik, gure enpresaren izena jarriko dugu. Gure kasuan, programarentzat fitxa bat sortuko dugu, eta Urola Kosta Ekiten Olatura app izena jarriko diogu. Ikusi duzue, Urola Kosta izena jartzen hasi naizenean beste instituzio eta enpresen izenak agertzen zaizkidala. Hauek, Urola Kosta izena daukaten Google My Businesseko fitxak dira. Hemen, zuen enpresaren izena ez bada agertzen, fitxa sortuta ez dagoelako esan nahi du. Eta antzeko izenak dituzten enpresak ezagutzeko ere balio gaitu. Guk fitxa bat sortuko dugu hasieratik izen honekin. Hautatzen dugu eta ikusten duzue ja pauso gehiago agertzen zaizkigula. Egiaztatzen dugu gure enpresa horrela izena duela eta siguiente botoiari ematen diogu. Orain gure enpresaren kategoria aukeratu behar dugu. Kategoria hauek ja sortutak daude, eta izan daiteke zuen kategori zehatza ez agertzea aukera hauetan. Horrela bada, hauetatik zuen produktu, zerbitzu edo helburuetara hurbiltzen dena aukeratu beharko duzue. Guk adibidez, marketing agentzia bat garela jarriko dugu. Google My Businessek egiten digun beste galdera bat da ea gure dendara edo blogotara jendea etortzen den. Imaginatzen dugu zuen kasu gehienetan horrela izango dela enpresa geolokalizatu nahi duzuelako. Horrela bada, eman baietz aukerari. Hemen gure helbidea zein den eskatzen digu. Kasu honetan gure ubikazioaren datuak sartu behar ditugu. Gure kasuan urdan eta bidea jarriko dugu eta ikusten duzue aukera desberdinak eskaintzen dizkigula. Posta kodea, probintzia eta herria sartzen ditugu eta siguiente botoiari ematen diogu. Sartu dugun helbidean enpresa bat sartuta dagoenez galdetzen digu ea enpresa hori gure negozioa den. Gertatu daiteke zuen enpresa beste enpresa batzuk dauden edifizio batetan egotea edo lokala beste negozio batekin partekatzea. Adibidez, japaindegi bat edo edertasun negozio bat lokal berdinean egotea. Horrela bada bi enpresen fitxak agertu daitezke, oso normala da, askotan pasatzen da. Gure enpresa ez den bitartean esango diogu fitxa ez datorrela gurekin bat eta siguiente botoiera emango diogu. Hemen gure helbidea zein den eskatzen digu. Kasu honetan gure ubikazioaren datuak sartu behar ditugu. Hemen Google Mapsek ubikazioaren pina leku zehatz batean jartzen uzten digu. Hau oso praktikoa da leku zehatz batetan jartzeko, justo lokalaren atean adibidez. Beraz, behar dugun lekuan jartzen dugu. Azkeneko galdera bat da ea gure zerbitzuak eskaintzen ditugun gure ubikaziotik kanpo. Hau da, etxez etxeko entregak egiten ditugun, edo posta bidalketak, edo bezeroak beraien etxeetan zaitzen ditugu. Horrela bada, baietz esan behar diogu, eta ez bada, gure lokalean bakarrik zerbitzatzen badiegu, ezetz. Baietzeri eman diot zuek ikusteko, zerbitzuak lokaletik kanpo eskaintzen baditugu, esplikatu behar diogula nun egiten ditugu.
Adibidez, etxez etxeko entregak egiten baditugu Gipuzkoa aldean, espezifikatu dezakegu. Bestaldetik, gure fitxaren sorreraren bukaerara iristen ari garenez, Google My Businesseri harremanetarako datuak eman behar dizkiogu, bezeroak harremanetan jarri ahal izateko. Kontuan izan publikoak izango direla. Beraz, adibidez, telefono zenbakia mundu guztiak ikusi ahal izatea ez baduzu nahi, hobe da oraingoz ez jartzea. Web orrialdearen kasuan berdin gertatzen da. Weba badaukagu jartzen dugu, bestela ez daukagula esaten diogu. Googleek aukera ematen digu web bat sortzea bere zerbitzuen bidez, baina hori beste historia bat da. Ikusi duzue nik ez dudala harremanetarako daturik sartu, eta honek egiten duena da Googleek egiaztatu ahal izateko enpresa hau nerea dela, Googleek gutun bat bidaliko dit sartu dudan helbidera kodigo batekin. Kodigo hau gero nire Google My Businesseko fitxan sartu beharko dut, egiaztatzeko helbide hori nirea dela. Hau da, ni naizela enpresa edo lokal horren jabea. Telefonoa jarriko bagenu, egiaztapen hau ere telefonoz egingo lukete, eta hau oso azkarra da. Googleek deitu egiten dizuelako kodigoa emanez, baina gure kasuan ez dugunez sartu, ez digu aukera hau ematen. Baina hemen beranduago egiaztatzeko aukera ematen digu. Bestalde, gure Google My Businesseko fitxa betetzea animatzen gaitu. Zerbitzuak sartzen has gaitezke, eskaintzen ditugun zerbitzu edo produktuekin edo deskripzio txiki bat sartzen edo argazkiak igotzen. Baina hau ere hurrengo bideotutorialean ikusiko dugu. Orain interesatzen zaiguna da fitxaren sorreraren amaierara iristea, fitxa ikusi ahal izateko eta administrazio panela ikusi ahal izateko. Hau gure Google My Business fitxaren hasierako panela da. Hemen beti ikusiko dugu Googleen ze zerbitzu erabiltzen ari garen, eta bestaldean ze kontuarekin logeatuta gauden. Ezkerrean aukera guztiak daude gero fitxa bete ahal izateko. Oraintxe bertan 30% bakarrik daukagu osatuta, beraz lan daukagu osatzen oraindikan. Ordutegia, deskribapena, logotipoa, argazkiak, guztia hau nola egiten den hurrengo bideoan aurkituko duzue.